Kaixo, nahi? Kaixo. Jo, nik uste dut, nire motivazioa bertan magisteritzan, lehen hezkuntzako ikasketetan graduan sartzeko, zala, gizarte, azkenean guk daukogun ikasliak gizartean parte die. Askotan, esaten dugu gizarteko etorkizun diela, baina ja badie gizartean dauz, ez? Orduan, nire motivazioa, eta hor aletxu ipintzen saiatzen ondanaz, guztako jaten gizarte ireki xau bat, bestia gehiagoen hartzen dauen gizarte bat, osasuntxu hau bat, hortan aletxua jartia, ez? Nik uste dut, unibertsitateak edo eskoitzak nire kasuan emuten dotzula foko bat, edo bizino bat, ez? Edo norabide bat, igual, esateko, sustrai batzuk. Gero, klaro, askotan teoria mailan bat gehi bat bida, eta gero realidadian bat gehi bat izan alda 8, 4 edo errobi. Zein bi osoporat hori hartu eta saiatu egoera bakoitzera egokitzen. Ez? Ustot hor badaukola, esperientziak horrek behi laguntzen dauela. Bai praktikaldixak eta bai geroko esperientziak, ezta? UESiko ikasleak bai eukibiko laukie hori. Osa, izan alda eukibarko dauke berrikuntza pedagogikoan lanketa hundixa, eukibar daue eraldaketarako grina, zen ikuste dut hori falta dela ez, baina horri bai behar dela, zinjar hori eukitzia, eta gero euki behar daue errestasuna taldian lan itxeko, taldia gidatzeko, taldeko parte izateko hori be garrantzitsua petzetan jatezta. Denbora arte bat eskaintzia ikasliei eta, erreferente edo, euren bide lagun biakatzia azken finian, ez? Eta hor sortzen dien sinergiak, sortzen den energia, oso potentia izaten da, ez? Ni klasean oian egun bakoitzien zatut, ostra, ez? Beti urteten dozu zerbaitzekin, eta, el kontrara bebai, ez? Saiatzia lantzen, edo saiatzia gu barruan dukun balore horrik, eurekin lantzen, ez? Eta eurekin bizitzen hori.